Hilabete luze igaro da, egunkariako itxierari buruzko epaiketa hasi zenetik. Epaiketa egunak gutxi izan dira, baina etenak asko, eta ondorioz epaiketa lusatzen ari da. Epaiketa zaio guztietan, Martzelo Otamendi, Txema Usmendi, Zabiro Leaga, Iñaki Uria eta Jon Mari Torrealdaia auzipetuek, zenide eta lagunen babesa jaso dute. Izan ere, epaiketa egun guztietan, egunkariako babestaldeak autobus bat antolatu du, Euskal Herritik Espainiako Auzitegi Nazionalera joateko, Madrilera. Laugarren zaiorako autobusa prest dago Andoingo Martin Ugalde Kulturparkeko aparkalekuan. Goizeko 3 dira, eta zenideak, lagunak eta defentsaren hainbat lekuko autobusera igotzen hasi dira. Laugarren zaio honetan, lekukoek deklaratu behar dute. Bidaia luzea dute aurretik. Goizeko 5:00 Burgosetik, Espainia, gertu dagoen gasolindegi batean geratzen da autobusa. Gosarirako tartea da. Kafesnea aurrean dutela, elkarrekin bizipenak elkarturkatzeko unea ere bada. Mila Otamendi, Martzelo Otamendi auzipetuaren arreba, animoz indartzu zetitzen bada ere, epaiketa lehenbailehen amaitzeko irrikitan dago. Animoz, indartzu, baino aldi beren, nekatzen hasita gaude. Hilabete eta astebeten 3 aldiz etorri geha, eta nekagarria da junda etorri, beti kezka, zentzun berri izango deun, lehenbailen eta batez ere ondo bukatu da dila. Hori da eskatzen duguna, ez dut uste asko danik, baina egin beharretzuten ura onartu dezatela, ez zutela egin behar, eta auzipetuei dagozkien kalte guztiak ordain diezazkietela. Ni itxaropentsu nago, baina bazpare, beti gelditzi zaizu azkeneko momentura arte hor ze joku egon liteken ez. Salan bertan erabakiko dan edo presiorik izango dan noski. Jose Azurmendi idazleak defentsaren lekuko gisa deklaratu behar du. Alde batetik itxaropena eta bestetik beldurra sentitzen du. Auzitegi Nazionala konfidantza gutxi ematen dion epaitegia baita. Esperantza pixka batekin noa eta beldur desenterekin besterik ez. Auzitegi batera goazelako non konfiantza hundirik ez daukagun. Mikel Arrizabalaga egunkariako babestaldeko kidea da. Bere esanetan, epaiketa saioak hainbeste sakabanatzeak nekea eragin du. Auzipetuengan ez ezik, lagun eta zenideen artean. Epaiketak egun gutxi, baina denbora luze. Abenduan hasi, urtarrilan segitu, urtarrilan berriro segitu, 3 eten izan dira dagoeneko. Eta, lehenengoan abiatu ginen autobusa beteta, eta egun pare bateko epaikite izan zen. Gero berri izan du hilabete bat, eta bantxe urtarrilan hasieran berriro beste autobus bat antolatu genuen, zenideekin eta hainbat lagunekin, eta bi ordu eta erdiko epaiketa eguna izan zen baita ere. Hau 3. etena da, 3. aldia da, eta berriro autobus berdin-berdinangoaz, oraingo honetan, bai lekuko, bai zenide, bai lagunak eta bai antolatzaileak. Printzipioz, egia esan neketxu ere egiten da. Zer gutxiago, gure lagun hauek behintzatan bakarrik ez egoteko eta gure berotasuna edo gertutasuna pixkat zehatzeko, sentitzeko Madrilen ez. Entzun izan dionik auzipetu bati, epaiketa ere bizita dagoela, baina sententzia ez. Eta hori egia da ez. Azken finean, ni abitan hona izen ben, biak ikusi ditut, gaur 3. ikusten noa, itxuraz bintzat ez dago ezer, inolaz ere frogarik ez dago ezer horrela lotzen dituena beraiek pentsatzen dutenarekin, gu garbi dakagu, inoiz ez du pentsatu alakorik, baina, Madrilen da, eta epaiketak Madrilen badakigu zer diren ez, eta badakigu gaurko gaineko nahiko gogorra izango dela, batetik lekuko pasakoa eta bestetik perituak ere bai ez. Eta segurenik entzun beharko ditugu, urte hauetan guztietan entzun ditugun gezur borobila handi horiek ez. Hor egin de montaje faltsu eta gezurrez betetako historia hori ez.
Bueno, gaurko eguna pasako da eta bestatzuk etorriko dira, ez? Zea lehen bukatzen den eta benetan danak Euskarara bueltatzen garen beti izan bezala ez libre. Gozarirako tartea amaitu da. Bidaiak jarraitu behar du. Goizeko 8:30 alderan autobusa Madrilen sartzen da. Ordu hauetan trafikoa zoratzekoa da. 9 aldera Kolon plazara heltzen da. Auzitegi Nazionaletik oso gertu. Epaiketa saioa 10:00 hastekoa da. Beraz, mokadutxo bat egiteko aztia badago. Bidaiariek Rio Frio kafetegian azkeneko kafetxo hartzeko ohitura dute. 10:00 heltzen dira 5 auzipetuak epaitegira. Atarian, zenide eta lagunak dituzte, euren babesa eta animoak emateko prest. Gaurko saioan eta hurrengoetan ere, ia 7 urte hauetan egin duten bezalaxe.